Bueno, arratsaldeko azken saiora iritsi gara, oraingoan Lourdes Imazekin eta Inigo Salaberriarekin hezkuntza sistemaren nondik norakoak hausnartzeko eta konpartitzeko aukera izango dugu. Lourdes Imaz, EIGE Euskal Herriko ikastetxeetako ikasleen guraso elkarteak eta federazioak biltzen dituen konfederazioko ordezkaria batetik. Inigo Salaberria dugu bestetik, EIZE Euskal Eskola Publikoaren zuzendaritza elkarteen federazioko ordezkaria, zeinetan bai aur eta lehen eta bigarren hezkuntzako elkarteak barne biltzen diren. Azken urteetan elkarlanean aritu dira, Euskal Eskola Publikoa gaur bihar proposamena gauzatzeko, eta hortan begirada jarrita ekingo diogu azken saio honi. Azken saio hau ere, galdera erantzunen dinamikapean egingo dugu, eta 5 galdera dauzkagu, 5 galdera edo hausnarketa eremu, eta lehenengoarekin. Nola ikusten duzue gaur egun hezkuntza sistema, zer berezitasun, indargune eta ahulda den nabarmenduko zenituzkete? Bai? Bale. Arratsaldea on guztioi, eta eskerrik asko ez hilasi jardunaldia bantolatzeagatik eta gu gonbidatzeagatik. Eta, pixkat aurrekoak entzun da gero, pixkat hemen paloa ematen du hitz egitea. Baina, tokatzen zaigu eta hori. Bai eskatu dute pantailan EIGE eta EIZek daukagun Euskal Eskola Publikoa gaur bihar ekimenaren webgunea ipini dizuegu, batzuk ezagutuko duzue, beste batzuek agian ez. Baina, pixkat esateko ez, guk hemen hitz egingo duguna eta askotan hitz egin duguna da dokumentuetan jasota daukagula eta hor dituzue, bai, ezagutu nahi baituzue. Eta, hori izan da gero, lehenengo galderari erantzuna. Askotan hitz egiten da, ez, EAeko hezkuntza sistemak dituen indarguneetaz, ez, hor daukagu eskolatze tasa, ez, 2 urtetik hasita, titulatuen kopurua, eskola porrota baxua, ekitatea orokorrean hitz egin da, lanbide heziketaren balorazioa eta barrez, hor askotan hitz egiten da dauzkagun indargune hauetaz, ez. Baina baita ere, gure sistemak baditu ahuldadeak, ez? Oraindikan ere konpondu gabe dauden hainbat erronka ditu, ez? Orain arte egindako finantzazio politikek erantzunik eman ez dietenak, ez? Eta hauek etengabe gogorazten dizkigu adibidez Euskadiko Eskola Kontseiluak egiten dituen txostenak, ez? Hainbat aldiz esan duen bezala, EAen hezkuntza sistema dual erradikalizatua daukagu, ez dionak erantzuten kohesio eta justizia sozialaren erronkei. Estatu mailan itunpeko ikastetxe portzentaia altuena duen erkidegoa gara, eta baita ere Europatik oso urrun gaude. Europan bataz beste sistemaren 80% publikoa da. Estatu mailan itunpeko sarea gehien finantziatzen duen erkidegoa gara, derrigorrezkoak ez diren etapak barne. Eta gero, desberdintasun handiak daude, sare batek eta besteak eskolaratzen dituen ikasleen tipologian, ez? Guk EIGE moduan segregazioaren gaiari aspalditik hasi ginen gai honetaz hitz egiten, eta egia esan gauzak ez dira aldatu. Gaur bertan irakurri dute prentzan, esaten zuen, ikasle etorkinen 79% sare publikoan dagoela. Orain dela ia, 8-10 urte atera genuen gai hau, eta orduan ere datu berdina ematen genuen orduan gauzak ez dira aldatu. Guk uste dugu beste sistema bat behar dugula. Sistema eredua duala agortuta dagoela. Eta guk eskola publikoak hastearen aldeko apustua egiten dugu. Nahi dugulako gure erkidegoa, Europako herrialde modernoen eta aurreratuenen pare ipintzea. Eta uste dugu balio publikoak erdigunean ipiniko dituen hezkuntza sistema behar dugula. Ahuldadei buruz azpimarratzearren batzuk. Orokorrean bai esaten da gure hezkuntza sistema ekitatiboa dela. Egia esan ez dagoelako alde handirikan, emaitza baxuak eta emaitza altuenak dazkaten ikasleen artean orokorrean, ez? Baina bai, egia da ekitate arazoak ditugula sisteman, ez? Alde batetik esan dudan, ez? Ikasleen banaketa oso desberdina da bi sareen artean, datu orokorrak begiratuta. Gero baita ere izekak eragin handia dauka emaitzetan, ondo dakizuen bezala, eta ekitate arazoak daude gela barruetan.
uste dugu behar dugula da, eskola mapa orekatu bat behar dugula, non ikastetxe guztiek erantzungo dieten kohesio sozialaren printzipioei. Eta ikastetxen arteko arrakala sortzen duen sistema dualarekin jarraitu ordez publikoa balioan ipini behar dugula. Bigarren arazoa, hizkuntza ereduen adultasuna. Hau ere, ondo dakizue, alde handia dago, adibidez, A eredu publikoak eta A eredu pribatuak oso ikasle mota desberdinak eskolaratzen ditu. D eredu publikoan eta D eredu pribatuaren artean ere desberdintasuna handia dago. Azken datuak ikusiko zenituzten, nola izek maila asko jaisten ari den D eredu publikoan. Zer gertatu zaigu, D eredu publikoa gero eta gehiago zabaldu, orduan eta anitzasun gehiago daukagu sare publikoan, eta ez dugu asmatu erronka horri erantzuten, eta hor hausnarketa sakona eskatzen digu. Esan behar da, ondo dakizuen bezala, eskola publikoan gaur egunean 80%an dagoela D eredu publikoa, eta hori ikustu balioan ipini behar dugula, ez da ipintzen balioan, eta nik uste dut aprobetxatu behar dugula hori balioan ipintzeko, baina erronka handiak dauzkago orain dikan. Eta hori erantzun behar digu. Horretarako, konponbide pedagogikoak noski behar ditugu, baina baita ere baliabidea behar ditugu, eta bestelako politikak behar ditugu. Hirugarren ahuldade bat, bikaintasun falta. Askotan entzun izan dugu urteetan zehar, gero eta ikastetxe pribatu gehiago izan, eta maila sozioekonomiko altuko ikastetxe horiek lagunduko zutela nolabait ez, bikaintasun gehiago izaten, baina hori ez da, egia ondo dakizuen bezala. Hor ere asko daukagu hobetzeko. Ikastetxe pribatuak ez dute, maila sozioekonomiko altuko ikasleak eskolaratzen dituzten ikastetxek ez dute lagundu bikaintasun gehiago izaten. Orduan horrek erakusten du, orain arte egindakoak ez duela balio. Eta gainera guk bikaintasuna ikasle guztientzat nahi dugu. Ikastetxe guztiak onak izatea nahi dugu, eta hori izan behar da gure erronka. Laugarrena, efizientzia falta. Asko inbertitzen dugu, hezkuntzan, baina gure datuak ez dira horren mailakoak. Hobeagoak izan beharko lirateke, hori, inbertitzen dugun hori kontuan izan da. Beste bat, ikerketa falta. Asko baloatzen da, etengabe egiten ditugu ebaluazioak, baina gero ez ditugu egia esan ebaluazio horretatik ateratzen dena gero ez dugu praktikan jartzen, ez? Eta egiten diren proiektu eta egitasmoak ez dira ondo ebaluatzen, ez? Orduan hori erronka. Eta azkena ikastetxe publikoek desabantaila ditugu. Estruktura propio bat behar dugu, eskola publikoa defendatzen duena, ze azken finean, hezkuntza saila askotan kokatzen da, bizaren arteko arbitro moduan kokatzen da, erdigunean, eta itunpeko sareak badaukate defendatzen dituen patronalak, baina nik uste hor eskola publikoak asko daukagula egiteko. Estruktura propio bat behar dugu, eskola publikoa indartzeko, eta benetan egiten diren politikak jarraitzeko. Eta Inigo, jarraitu. Bai, aipatu duzun bikaintasunaren hildo horretatik hor badago kontzeptu bat, eta da, gu guztio gure ikastetxetan gizarte honi eskaini behar diogun balio erantsi hori, ez da. Eta gu, zuzendaritza talde baten ordezkari naizen heinean, eta gaur, entzun ditut, ez, zuzendaritzen inguruko zenbait hausnarketan noski, baina bai da egia, edo gu behintzat horrela sinistuta gaude, eizek badula Euskal Zuzendaritza taldean lidergoaren garrantzi hori oso lotuta lan egiten duen eskola komunitatearekin. Ez nuke nik hau, gure elkartearen izaera hori ez nuke nik lotuko zenbaitzutan horri egoizten zaion eredu gerentzialistarekin. Ez du horrekin zer ikusirik. Gizarte eredu baten mesedetan lan egiten dugun kidea gara, bai? Kidego hori oso zabala da. Ez da bakarrikan zuzendaritza taldeen kontua. Zuzendaritza taldeena da, klaustroena da, baina horrekin batera eta horrexegatik azken urte luzeetan egiarekin daukagun harremana estutze nahi hau, badu zer ikusia gu euskal eskola publikoetaz eta eskola publikoaz banakakoak eta taldekakoa bereizten ditut, daukagun komunitate izaeraren ikuspegi partekatu hori, bai?
Hori galtzen baldin badeu, jai dakau. Hori galtzen baldin badeu, Jerok eta Ekaitzek oso ondo adierazi duten bestelako ereduetara eroriko gara. Eta hori arriskua da. Ahultasunen bide honetan, guretzako hori ahultasun bezala ikusten dugu, eta mehatxu bezala ere bai. Eta horrexegatik gu eraiki nahi deun Euskal Eskola Publikoa aldundu hori zuzendaritza eredu horretatik eraiki nahi dugu. Parte hartze eredu jakin baten mesedetan lan egingo duena. Eta parte hartze eredu hori komunitatearekin batera egin behar du. Orain esango ditudanak zuek oso ondo ezautza dituzute, zuen ikastetxetan eta zuen jardunbidean egunero arituko zaetelako hortan. Eta da, ikasleen beharren mesedetan, familiekin batera eta inguruan ditugun eragile guztiak ikastetxeak eraikita duen hezkuntza proiektuaren eredura lan egiten duen hori, ez da. Eta eredu horretan, horra aipatu diran hainbat ahultasun bideratzeko gaitasuna ikusten diogu. Baina hemen kontu bakarra badago, eta da elkarlanaren beharra. Eta elkarlana ekinaz egiten da. Eta hor, ekin horretan, gu badira ja urte luzeak, Euskal Eskola Publikoa gaur bihar kideekin lanean daukagun proiektu hause, bai? Nun, Euskal Eskola Publikoaren eraikitze eta erronkak gure barrutikan eztabaidatu, hausnartuko eta hobekuntza proposamenak eskainiko dizkiogun, ez? Lehen aipatu Jerok. Eztabaida gurera jetxin behar gendula, ez da? Nik gaitasun bat ikusten diot gaur egun daukagun ditxosozko prozesu honi, ez? Eta azkenean, badirudi hezkuntzaz hitz egiten nahi gehala, bai? Baina gu hezkuntzaz hitz egiten damazkigu 25 urte, edo 30, edo 40, bai? Alegia, gu beti hezkuntzaz hitz egiten aritu gea. Baina hezkuntzaz gizarteak hitz egite aldu. Hezkuntzaz gizarteak hausnartu egiten aldu. Hezkuntza jetxi aldugu gizartearen egunerokora. Pues gure ustez ikastetxeak horretarako parada bikaina dira. Beraien klaustroetan, beraien organo gorenetan, eta beraien elkarlotuta dauden bestelako eragileekin batera eztabaida hau ekartzearena. Osongi. Urrengo galderarekin joango naiz, hezkuntza sailak urrengo urteetarako balioko omen duen hezkuntza akordioa iragarri zuen irailean. Akordio horrek etorkizuneko Euskal hezkuntza sistema arautuko duen lege berriaren oinarriak ipintzeko balioko du. Zer iritzi duzue orain arte entzundako epez, edukiez, eta horrez gain entzundako zertzelada batzuen inguruan, deszentralizazioa, ikastetxeen autonomia, udalen parte hartzea eta eskuduntzak, bisaren egungo oreka bermatzea. Bueno, gu bai usten dugula prozesua irudikatu behar dela eta gardentasuna behar dugula, ez? Aldaretik gaiak zehaztu behar dira. Hau da, zeintzuk izango dira hitzarmenak barne hartuko dituen gaiak. Beste gai batzuk proposatu ahal izango ditugu. Gogoratu aurreko prozesuan, 5 gai egon ziren eta horretzan egon inongo aukerarik gai gehiago proposatzeko. Gero baita ere zein izango da lanketa metodologia, hau da ikastetxeek parte hartu izango dute, gurasoek parte hartu ahal izango dute, gizarteak, eragileak, eta nola eta nortzuk adostuko dute. Nik dut hor gardentasuna falta dela, ez? Eta horre deskonfidantza sortzen du. Eta guretzat garrantzitsua den galdera, zeintzuk irabazi izango ditu eskola publikoak prozesu honetan, ez? Guk egia esan, momentu honetan deskonfidantza dakagu, eta zergatikan, ez? Piskat entzuten ditugunak entzunda, ikusita zelako proposamenak dauden, ez? Zunbatzen duguna da, benetan itunpeko sarearen eskaera historikoei erantzutea baino ez dela nahi momentu honetan, ez? Hezkuntza zerbitzu publikoa arautzea eta baldintza berdinetan finantziatzea bi sareak, ez? Hori egin nahi da, sare publikoaren eskaera historikoei inolako erantzunik eman gabe, ez? Eta hauek dira, eskola publikoarentzako plan estrategikoa, berezko finantziazio eredu batekin,
hasten lagunduko diona, eta hezkuntza sistemaren ardatz bihurtuko duena, ez? Asmoa baldin bada, hezkuntza modernizatu eta eguneratu behar den eskusa horrekin egungo sistema mantentzea, hau da, egungo sistema izatea erdia pribatua eta erdia publikoa eta gainera guztiok eguneko finantziazioa izatea, hor gu ez gaituzte aurkituko, hori ez da gure eredua. Ezin da akordio bat egin, bakarrikan sistemaren arlo batek eskariak jasota, ez? Eta, esan bezala, guri ez gaituzte aurkituko egungo sistema dual hau legitimatzea helburu duen lege batean. Kontuan izan behar da gainare, eta hau atera da, orain arte, momentu honetan itunak berritzen ari direla. Gogoratu LOMCErekin itunak ja 6 urtetarako adosten direla. LOMCE oraindik aplikatu egiten da, LOMLOE eta ez dakit hemen atera da lehen, baina LOMCE aplikatzen jarraitzen dugu. Oraintxe bertan, 2022-2028, 6 urtetarako adosten ari dira itunak. Eta, klaro, 6 urtetarako adosten baldin bada ikastetxe pribatuen finantziazioa, horrek blindatu egingo du egungo egoera, ez? Orduan, nik uste dut tramparik ezetz. Deskonfidantza sortzen digu baita ere presaka egitea prozesu bat, ez? Hemen lehen egon gara hitz egiten, eta, uste dut jende desberdinak hitz egin duela, eta oraintxe azkeneko kideak baita ere, holako gauza bat egiteko denbora behar da, parte hartzea behar da, eta prozesu gardenak berdine bestela deskonfidantza sortzen da. Deskonfidantza sortzen dugu baita ere, jakinda, egun indarrean dagoen legea ez dela bete. Eta gogoratu, 83ko legea dela, Euskal Eskola Publikoaren legea. Euskal Eskola Publikoaren legeak asko hitz egiten zuen adibidez eskola publikoaren autonomiari buruz, ekonomikoa, langileena, eta guzti hori ez da garatu. Ez dira egin politikak hori garatzeko. Orduan, eta bestalde baita ere, gogoratu, itunak dekretu bidez arautzen direla, dekretu horiek esaten duela argi eta garbi, itunak, kuotak ez direla kobratu behar, baita ere esaten da ez direla etapa, baldintza batzu bete behar direla, ituna lortzeko eta eaen guztia ituntzen da, ondo dakizuen bezala. Orduan, kontestu horretan kokatu da, gero baita ere, ikusi dugu baita ere Kataluniako adibidea, 2009ko legea da Kataluniakoa, eta, gu pixka bat ezagututa hango gurasoen iritzia, Kataluniako prozesuaren iritzia, Kataluniako prozesua ezagutzen dugu Kataluniako legea, gero egin diren dekretuak, segregazioari aurre egiteko eta hango gurasoen elkarteak oso kritikoak dira prozesu horrekin, orduan, ikas egin behar dugu baita ere. Prozesu horietatik. Orduan guzti hau esan da, guk egiten dugun hausnarketa hau da, ez? Ez alda hobe gure hezkuntza sistemak dituen arazoak konpontzeko politikak abiatzea, ez? Eta goian aipatu ditut ahuldade batzuk, eta ondoren egitea lege bat, ez? Uste dugu, hezkuntza legeak balio behar duela hezkuntzan ondo funtzionatzen duenak legitimatzeko, ez? Eta momentuan baditugu hainbat gai eta hainbat arosokuk gure dokumentuetan hainbat urteetan zehar planteatu ditugunak eta erantzunik ez dutena jaso. Guk ez daukago presarik lege bat egiteko, legea egiteko eskaera inoiz ez da jaio gutatikan, hori argi utzi nahi dut, hori batez ere itunpeko sareanen eskari bat izan da, eta guretzat askoz importanteagoa da, egun gure hezkuntza sistemak dituen arazoak konpontzeko politikak egitea, egungo egoera legitimatuko duen lege bat egitea baino. Hezkuntza politika horietara bilduaz, hor, muinean beharrezkoa litzakena garatzen jutea eta ezur mamitzen jutea da Euskal Eskola Publikoarentzako berariazko proiektu bat, ez? 6 urtetarako itunak sinatuko diren bezalaxe, guri dagokiguna izatea urteko aurrekontuek eskaintzen duten horren araberako irudia eta zerbitzua ematearena, ezta? Nekez konpetitu daiteke, eta hemen kompetentzia eta kompetizio kontzeptua sartuko dut, nekez konpetitu daiteke 6 urtetarako proiektu X bat garatu dezakeen norbaiten aurrean, nun zeuk zure barruko zerbitzu horiek urtetik urtera moldatzen eta segunta aro ekonomikoan bizigaren eraldatzen, murrizten edo gutxitzen ibili bartzaren, ezta? Hemen
argi dagoena da, beharrezkoa daukaguna da Euskal Eskola Publikoaren proiektu estrategiko bat garatzearena. Eta proiektu hori ez nuke inolaz ere legegintzaldi batetara lotuko. Hemen 6 urteen kontzeptu hori minimoa iruditzen zait. Ze lehen ere aipatu eginda, hezkuntzan edozein eraldaketa sakon egin nahi baldin bada, ezinezkoa da eraldaketa azkar batet, alegia, fast educationarena gurean ez dabil, gurea slow educationarena da. Alegia, orain, aurreikusten ditugun eta aplikatzen ditugun aldaketak, hemendikan 6 edo 8 urtera eragina sendoa ikusiko dugu, sakoneko eragina hor ikusiko dugu, ezta? Baino aldatu daitezke, epe motzerako zenbait hezkuntza politika aldatu ditzazkegu eta moldatu ditzazkegu, itxoin gabe balizko hezkuntza lege baten aurrean. Hezkuntza lege horri galdetu egin dezu, ezta? Ze eskatuko genioke, bai? Bai, urrengo galdera zen. Bai. Barkatu, konpintxatuta gaude, eta bagenek izkin galdera. Ez da nabaritu, Inigo, ez da nabaritu. Bate, bueno, barkatu, spoilerra. Ez, humore pixka daia ordu hauetan ere, gaizki ez. Bai, galdera izango litzateke, zer jaso beharko luke zuen ustez, hezkuntza lege batek, zer erronka eduki beharko luke? Bueno, bai, nik bai esan nahi dute, gu eskola publikoan bai gaude barne prozesu batean murgilduta, ez? Gu bai ari garela, martxan jarri dugu ja, baina bai nahi dugula barne prozesu bat egitea eskola publikoan, ez? Eta eskola publikoan eztabaidatu, oda ikastetxeetan eztabaidatu, zer nolako lege horrek ze jaso beharko luken, edo zelako politikak egin behar diren, ez? Eta gu bintzat eskola publikoan egingo dugu geure prozesua. Badaude beste prozesu batzu, baina guk gurea egingo dugu, abiatzen ari gara, eta guk hor zehaztu ditugu guretzat, gure ustez, eztabaidatu behar diren gai batzuk, ez? Gai hauek ez dira berriak esan bezala gure dokumentuetan jasota daude, baina pixkat nahi ditugu gai hauen buruz bai nahi dugu eztabaidatu, ez? Eta lehenengo puntua da euskal gizarteak behar duen hezkuntza sistema, ez? Guk uste du definitu egin behar dela zer nolako hezkuntza sistema nahi dugun, ez? Zelako gizartea nahi dugun eta gizarte eredu horren arabera erabaki behar dugu zer nolako hezkuntza sistema nahi dugun. Eta gure ustez izan behar da justua, dezentralizatua eta kohesioa eta inklusiboa helburu izango dituen hezkuntza sistema. Uste dugu baita ere, eta goian lehen aipatu duen bezala, aldatu egin behar dela, publiko-pribatu estatusa aldatu egin behar dela, eta eskola publikoa izan behar dela hezkuntza sistemaren ardatza, lehen komentatu bezala, eta horretarako hezkuntza publikoa indartzeko politikak egin behar direla. Bigarrengo gai bat guretzat da euskara eta eleaniztasuna, ez? Guretzat euskara gizarte kohesioaren bermea da. Guk euskara guztiontzat nahi dugu, eta ez bakarrikan batzuentzat, ez? Euskara izan behar da gizarte kohesioaren berme. Eta bai behar dugula bi hizkuntza ofizialen ezagutza efektiboa eta hirugarren baten ezagutza nahikoa bermatuko duen akordioa. Aspaldi izan dugu, hizkuntza ereduen sistema agortuta dagoela, ez? Eta lehen aipatu dudan bezala, guk gainera sare publikoan arazo handia daukagu hizkuntza ereduekin, batez ere gure A eredua, geto bat delako. Hirugarrengo gai bat, eskolaratzea eta eskaintzaren antolaketa, ez? Eskola mapa eguneratu egin behar da, behingoz, aspaldiko kontua dago, ez? Aniztasuna balorean ipini behar da, kontzentrazioak egin behar dira. Uste dugu baita ere, eskaintza publikoa berrantolatu egin behar dela, eskaintza berrantolatu egin behar dela, eskola publikoaren eskaintza handitzeko. Eta ez dela, itundu behar baldin eta plaza publikoak baldin badaude. Areta gehiago, orain, non, jaiotze tasa bera doan, bai? Eta uste dugu baita ere 0-3 etapa sustatu egin behar dela eta berrantolatu egin behar dela etapa hau. Laugarrena finantzaketa. Inbertsioak handitu behar dira eskola publikoan. Azpiegiturak, ekipamenduak eguneratu egin behar dira. Gure zerrenda oso luzea da, azpiegituren kontuan zerrenda oso luzea daukagu. Erratiak egokitu egin behar dira, ikastetxearen konplexutasunetara, metodologia berritzaileak erabiltzeko formakuntza eta baliabidea behar ditugu. Jarduera osagarriak eta eskolaz kanpokoak bermatu behar dira, batez ere euskara, berdintasuna eta kohesioa helburu dutenak, eta hezkuntza baliabide irekiak bermatu behar ditugu.
Eta gero baita ere uste dugu eskolaratze inklusiboa bermatuko duten inbertsioak lehenetsi behar direla. Eta bueno, Bai, hortik, tiraka, hor badago kontzeptu bat aipatu desuna, Lourdes dana, desregularizazioarena eta deszentralizazioarena. Horrekin kontu handia eduki behar dugu, ez? Ze autonomiaren auzian ere hau maigaineratu egin zan, ez? Nun autonomiaren garapena ikastetxearen, ez dakit, ikastetxe hon, irtenbide magikoa izango ote zan, ez? Baina, claro, horrek zein lekutan uzten du lehen aipatu dudan Euskal Eskola Publikorako estrategia komun hori, alegia. Nola autonomiaren atetik sar dakiguken desregularizazioaren xomorroa, bai? Nun ni nire ikastetxean kriston eskola komunitateakat, kriston parte hartze eredua gauzatu dudan, baina nire eskolatik 200-500 metrora dagoen beste eskola publiko bat hori ez duena, eta gubion arteko ezberdintasun hori, arrakala hori haunditzen jutean, ez? Ja ez naiz hitz egiten ari sareen artekoa, hitz egiten ari naiz sare barrukoan, bai? Eta minbizi hori zenbait mamuen astintzearekin igual liluratu egiten gara, baina kontu handia eduki behar dugu. Desregularizazioaren akats hori egin dezakegun akatsik eta larrienetako bat izan daiteke. Ontasunaren izenean, ze hor borondate txarrik ez dago, nik nire eskola komunitatearen oberena bilatzen dut, bai? Baina hor oso garrantzitsua da gu eta moduko bestelako elkarteak, nun elkarren arteko saretzetik eta parte hartzetik kode etiko minimo bat adostuta daukagun. Nun jakin badakigun zeintzu diran gu guztiok bat egiten gaituen balio, izaera, deitu diezaiogun nahi dugun bezala, bai? Misio, ikuspegi. Azkenean, gizarte berdin baten zerbitzura gaudelako. Eta hori, gure ikastetxe bakoitzetik bermatu egin behar dugu, baino taldean ere. Hori oso garrantzitsua da. Artikulazio hori gure ustez behintzat ezinbestekoa da. Bai? Eta gu lan horretan ari gera. Aipamen txiki bat deszentralizazioaren kontzeptu horretatik. Aipatu egin dituen erronketatik tiraka, urrengoak zeintzu lirateken. Aipatu dudan honekin zerikusi zuzena duena, ez? Eta da, hezkuntza komunitatearen sendotzearena. Hezkuntza komunitatea eta gobernantza eredua. Gobernantza eredua, bai, inguruan ditugun bestelako administrazio eragile dena delakoekin, baino barrura ere bai. Alegia, zein nolako lidergo eredua garatu egiten dugun gure eskola publikoetan, bai? Eta bide horretatik oso beharrezkoa dugu hezkuntza komunitate ahaldundu bat, ze eskolak izan dezaken altxorrik eta potenteena bihurtuko zaigu, eragiteko ere eta sortzeko ere baliatu eta lagungarri egingo zaiguna, erabilgarri hitza erabili barrun, baina ez zait gustatzen erabilgarri baizik eta balia ulertu jazute, barkatu, arratsaldeko 6 dira eta nekatuta nago. Bueno, nekatuta gaude, barkatu. Eta gobernantza sistemari dagokionez, beste horren beste, bai? Zein nolako parte hartze eredua bilatzen dugun, gure ikastetxetan ditugun erronken aurrean, gure kideekin, gure inguruko diot orain, ez? Municipalizazioa. Eta gero, berrikuntza eredua. Zer nolako berrikuntza eredua, ikastetxeetako beharrak asetuta egoteko. Lehen aipatu eginda figura berriena, bai? Hemen pertsonak behar ditugu. Pertsona adeitsuak behar ditugu. Horretan, nire ustez, eta hau ja Inigo Salaberrianen iritzia da, hau ja ez da eizeko ordezkari bezala, hemen gure ikastetxetan behar ditugunak dira pertsona adeitsuak. Zu pertsona adeitsuak balin badituzu, edozein lanpostutan proiektu aurrera dijoa.
Aditsuak, baino kritikoak. Aditsuak, baino kritikoak. Bi gaitasun horiek uztartu egiten balin baditugu, edo zerri aurre egin diezaiokezu. Bai? Baino horrekin bakarrik ezin da. Ze, claro, mendia jan egin behar dezunean, behar dituzu pika, behar dezu pala, behar dezu tarteka ere dinamita pixkat, bai? Eta erraminta horiek edo tresna horiek edo baliabide horiek ere beharrezkoak dira. Eta orain etortzen da, kontzeptu zentral hori, baliabideena. Baliabideak ere beharrezkoak ditugu. Ezinbestekoa dira. Ze baliabiderik gabe, ontasunean eta abegikortasunean eta profesionaltasunean soilik oinarrituta jai daukau. Jai daukau, ze erre egingo gea. Eta mendia jan egingo gaitu. Eta gu mendia jan egin behar dugu. Zergatik? Ze mendia kenduta bidea irekitzen diegu atzetikan etorriko zaizkigunei. Beraz, erronken aldetikan, hezkuntza komunitatea sendotzearen beharra, gobernantza eredu berri hori gure beharretara eraikia, berrikuntza eredu hori ere bai gure beharretara sortua eta garatua izango dana, zeren orain, azkeneko 2 urte hauetako erronka ez da nola nahikoa izan. Eta aurre egin diogu. Eta ondo egin aurre gainea. Ordurik gabeko egunak helburu bakar baten mesedetan jarrita. Eta zan gure neska mutilak aurrera teabar genitula. Bai? Baina hori ez da jasangarria. Hori ez da jasangarria epe luze batean. Eta hori horrela eraikiko duen gobernantza eredu bat ez da jasangarria izango. Beraz, beharrezkoak ditugu baita ere, horren moldura, eredura sortutako balioide nahikoak. Bueno, azken hausnarketa eskatuko dizuet, gero galdera txanda, hausnarketa txanda ireki ahal izateko. Gaur hemen, hezkuntza eta orokorrean eragile ezberdinetako kideak elkartu gara, bai eta inkluso goizean ere momentu batean hezkuntza saileko kideren baten presentzia ere izan dugu. Horrek bere horretan balio handia duela uste dugu. Ekarpen eta hausnarketa ezberdinak konpartitzeko asmoaren baitan egin dugulako hau. Aurrean dugun hezkuntza akordioa lortzea ez baita erronka makala, euskal gizartean ditugun erronkei erantzuteko. Eta azken hausnarketa bezala ige eta aizetik nola amesten da etorkizuneko euskal eskola publikoa. Nola bihurtu dezakegu amets hori, ez? Nola amets hori egi, nola bihurtu dezakegu amets hori egi eta nola ezur mamitu hori. Nik lehenengo kontu dut hezkuntzan publikoa hezkuntzan balorean ipini behar dela, ez? Herri honetan, eaen, osakidetza potente bat daukagu eta uste dugu hezkuntzan ere berdina behar dugula, ez? Benetan balorean ipini hezkuntza publikoa, ez? Eta hor, eskola publikoak egin duen guztiari errekonozimentu bat merezi duela, ez? Orain, eztabaidan hitz egiten da, hori, euskalduntzeaz, parte hartzeaz, komunitario ideiaz, ez? Eta guzti horretaz asko dakigu eskola publikoan. Nik ez dute zer entzuten familien parte hartzeari buruz, guraso elkartei buruz, ez dute zer entzuten. Eta egia esan, eskola publikoan izugarrizko esperientzia daukagu arlo horretan. Eta, guk, ez dakit, egunero gurasoak euren denbora ematen dute eskolak benetan komunitarioak izateko, eta horretan esperientzia handia daukagu. Eta faltan botatzen dut horren errekonozimentua. Euskara, konparatu EAE, Nafarroa edo iparraldeko datuak. Konparatu nola gauden sare publikoan EAE eta nola dauden Nafarroan. Osea, ikusi zelako bide egin dugun familiek, egin duten aukeraketarekin, irakasleok, egin duzuen lan guztiarekin, ez? Nik guzti horren errekonozimentua faltan botatzen dut. Badago, ez dakit, eskola publikoak egin duen guzti hori, ez dakit, tapatzeko edo olako zera bat, ez? Eta hori, nik uste errekonozimendu behar duela eskola publikoak, kohesioa, segregazioa, horretaz asko dakigu eskola publikoan, horretaz ikasen nahi baduzu etorri eskola publikoetara, ez?
Ni pixkat hori, ez? Eta dauka sentsazioa renuntziatzen ari direla, ez? Partidu politikoak benetan eskola publiko indartsu bat izatea, hori ezin dugu onartu. Nik uste dut gizarte moduan hori ezin dugula onartu. Lehenengo hasi behar gara aitortzen eskola publikoak egin duen zera guzti hori, benetako diagnostiko bat egin, eta ez hor dauden diagnostiko horiek ez dutela, ez? Nik uste dut lehenengo gauza hori balorean ipini behar dela, publikotasuna balorean ipini, eta noski titularitatea lotuta dagoela guztiz publiko izatearekin, argi daukagun bezala, gizarteko gainontzeko arloetan. Eta behin hortikan abiatuta, uste dugu eskola publikoak hasteko politikak behar dituela, dugu gainbat kontu planteatu ditugu, behar duena da, gero eta familia gehiagok eskola publikoa aukeratzea, eta horretarako politikak egin behar dira. Benetan, eskola publikoa erdigunean ipini behar da, eskola publikoaren beharrei erantzun behar da, politikoki, eta orduan, gero eta familia gehiagok aukeratuko dut, benetan eskola publikoa izango da hezkuntza sistemaren ardatza. Nik lehen komentatu dugu, uste dugu eskola guztiak onak izan behar direla, eskola publikoak erantzun behar dietela aurretikan planteatutako helburuei, euskara, kohesioa, partaidetza, eta uste dugu inbertsio gehiago behar direla eskola publikoan, lehenik eta behin eskola publikoaren beharrei erantzun behar zaie, eta azkenik atera da, gobernantza eredu bat behar dugu, baita ere, deszentralizazioan oinarritua, baino kontuz deszentralizazioarekin, aurrekoan Gonzalo hori entzun nion, eta hona ekarri nahi dute hitz horiek, ez? Deszentralizazioak ez du izan behar, ez dakit, hezkuntza sailari kentzea bere lana, ez? Hezkuntza sailak bermatu behar ditu ikastetxe guztientzako beharrezkoak diren baliabideak, eta gero hitz egin dezakegu baita ere udaletxeen eskumenaz, eta barrez baino dut udaletxen kontua luzerako eztabaida bat da, ez? Errez hitz egiten dugu horretaz, baina horretaz uste du sakonean hitz egin behar dugula, hor badaukagu guk esperientzia udal eskola kontseiluetan, eta horretaz luze hitz egin behar dugu. Orduan, esan bezala, gobernantza eredu berri bat, non deszentralizazioa emango den, baina baita ere eskola komunitate indartsuak izango ditugun parte hartzean oinarrituta, eta esan bezala eskola publikoan horretaz asko dakigu, eskola publikoan asko dakigu, eskola komunitarioaz. Ezagutza hori ikastetxetan dago, ezagutza hori garatuta dago. Azkeneko 35 urtetan, aipatu dira hainbat eta hainbat erronka horien, esperientzia dago ikastetxetan. Eta eskenatoki berrien eta behar berrien erantzuna eman eginda. Genitun baliabidekin, genuen ezagutzarekin, eta genuen borondaterik onenarekin, behar horiei erantzun egin zaie. Eta etorriko direnei ere erantzungo zaie. Eta hemen hasieran aipatu duzu, ez? Publikoaren izaera hori nik uste dut aldarrikatu egin behar dugula. Aldarrikatu eta aitortu. Publikoak atera gaitu momentu honetan, aurrez aurre, gu tartetxo batean bada ere musuko hau kentzeko aukera izan da, baina ez gaude pantalla baten atzean, ez? Baina gaur goizean, eizeko hor numait, 80 zuzendari ezberdinekin bilduta egon duera, bilera ezberdinetan, eta naia hori xezan, ez? Elkarrekin egotearena. Eta publikoaren izaerak hori du, elkarrekin egon behar dugu. Elkarrekin egon, elkarrekin eztabaidatu, elkarrekin hausnartu, elkarrekin besotik altu, eta ditugun erronkei aurre egin. Euskal Eskola Publikoa sendotze eta alduntze prozesu sakon batean dago. Hori dudik ezakat. Dudik ezakat. Zeren bide ezberdinetatikan borondate hori gauzatzen ari da. Esparru ezberdinetan, eremu ezberdinetan, bakoitza bere hezkuntza komunitatean hori sendotzen ari da. Baina mehatxuak ere baditugu. Eta ezin dugu ostrukaren egin, mehatxuen aurrean. Jakin badakigu hor ditugula. Baina mehatxu horiek gure alde bihurtu inbarritugu. Erronka gisa formulatu, eta gu honezkero dakizkigun erantzun horiek, gure esperientzian oinarritutako erantzun horiek, erronka horiek eta mehatxu horiei aurre egin. Zergatik? Zeren bestela, ez eginean gelditzen baldin bagara, orduan gertatzen diren elefante hauek agertzen zaizkigula gela erdian, bai? Baina elefantea hor zegoen.
Eta eskatu didazu amestearen kontu hori, ez? Ametxearena, burura datorkit honezki hoia jubilatuta daun zuzendari batena, eta berak udako ikastaro batzutan, egin genituen lehendabiziko udako ikastaroetan, botasun esaldi bat, eta tarteka gure bestekide batek gogora ekartzen du, ez? Eta nola amesten duzu, Euskal Eskola Publikoa etorkizunekoa, ez dakit amets hori gauzagarria izango den edo ez, baina egunero gauzagarria izango litzateken bezala, edo balitz bezala lan egingo dut. Eta horretan gaude, horretan sinisten dugu, bai egiek eta bai eizek, eta bueno, hausnarketa horrekin goxo gelditzen naiz. Alegia, amets hori egi bihurtuko deula. Oso ongi, eskerrik asko. Badugu orain tartetxo bat, galderetarako. Bai. Galderak, hausnarketak, edo hemen gaur egunean zehar esandakoen inguruan ñabardurak ere egin daitezke noski. Bai, horrela gutxinez emakume batek galderan bat egin dezan, ze badirudi ez gala osartzen oanik, ez? Ezkaren beti berdinak hitz egiten dugu, orduan, baina, bueno. Goizen gauza asko esan dia, baina besteen artean, argi dago hezkuntza, balizko hezkuntza itun horren inguruan gutxi dakigula, momentuz ez jakintasuna da nabarmen, baina gauza batzuk, bai, nik uste nahiko errepikatzen diala behin eta berriro, bat deszentralizazioarena aipatzen zen dut, eta bestea zuzendaritzen lidergoarena. Lidergoa ez da nahi bereziki gogoko dudan hitza, baina zuzendaritzen autonomia esan dezagun, bai. Goizean hemen Kataluniako esperientzia ekarri digun Xabier Diaz egon da, eta berak hango zuzendaritzen autonomia horren inguruan hitz egiterakoan bazeuden esperientzia honak, argi dago, guk ere partekatzen dugu, ez? Onuragarria ere izan daiteke, baina nepotismoa, dedokraziak, alakoak ere aipatzen zituen. Orduan, bai Lurdesek ere aipatzen zuelako deszentralizazioa onuragarria izan daitekela, baina bi eremuetan, ez? Nola egin deszentralizatzeko edo autonomia hori emateko, baina desregularizatu gabe. Bai? Esan dezute, hor dago mamua. Nola egin dezakegu, ez? Zeintzuk lirateke horretarako gakoak. Badakit zaila dela galdera, baina, Bideia datozki, hau galdera nik erantzunik ez azkat. Ni ditut bizipenak eta ditut nire barne refleksiak. Aipatu dituzun bi hoien aurren, ikuste ditut bi behar. Bata da, administrazioak ezin utzi dezakeen, edo kasu honetan hezkuntza sailari dagokion esku hartze hori eta ikuskaritza lan hori hartu, bereganatu egin behar du, ezin du utzi alde batera. Biak oso antzekoak dira. Deszentralizazioa ez da pseudo-privatizazio bat, lehen aipatu egin du, ez da, apuntatu indet, zeizu herri gustatu zait, endoprivatizazio bat, ez? Alegia nik laja egiten dut, eta abenduaren 31ean bueltatu izkiazu kontuk. Eta ni bitartean, ez, horrelako plangintza batetara edo planteamentu batetara balin bagoaz jai dakau. De hecho, nik uste dut hori dela orain gertatzen ari dena beste sareekin. Esate aldera, bai? Beraz, hor, deszentralizazioaren kontzeptu horretan, bai, kokatuko nuke kontrol zorrotzarena, bai? Kontrol zorrotza, mantendu behar diran gutxienezko estandar bateratuak bermatuak izan daitezen, bai? Eta agian, negoziazioa gutxienezko estandar horien definizioan legoke, bai? Baina hau ja beste maila batetara eramaten hau, bai? Eta gero esan dezu, zein izan da bigarrena, barkatu? Zuzendaritzen, bai, nik hor zuzendaritzen autonomiaren eta ekinbidearen ontasuna
lehenik eta behin jartzen dut formakuntza eraginkor batean. Osea, zuzendaritza formakuntza klabea dakau, baino ez soilik, eta ez hasierakoa, baizik eta bitartekoa ere bai? Jarraia, long life learning, barkatu. Pedro, nola zan euskaraz? Bien. Bueno, espero dut gure zuzendarien hobe beharrez eta haien familien hobe beharrez bizialdi osorako ez izatea. Baino bai da egia, batzuk 8, 12, 16 urte egiten dutela eta duintasun izugarriarekin eta gerenzialistatik oso urruti, de hecho. Kasualki, horiek dira nire ustez adibiderik eta abegikorrenak edo zehatxuenak, ez? Horiek kontutan hartu behar ditu, zein politia, ez? Jubilatu eta jubilatu zuzendari bezala eta onartu egin zitzaizkigun plus horiek, bai? Zuzendaritza usten dezunean, halako plusa kobratuko ezu dio. Baina 16 urtea mazkit eta jubilatuko naiz. Ni noiz kobratuko ditut horiek, inoiz. Kedan, horrez. Esan nahi dut, barkatu, harira etorrita, zuzendaritzen autonomia ezin dugu nahastu, hemen oso ezaguna duzuten Aitorrek behin eta berriz aipatzen duen eredu gerenzialista horrekin. Eta nepotismoa, dedokraziarena, antipodeetan gaude. Antipodeetan dago, ez gu elkarte bezala, antipodeetan dago izaera publiko horretatik. Nik uste dut, ikuspegi hori askoz ere gehiago duela, ikuspegi pribatutik eta gerente irudi horretatik, gu Euskal Eskola Publikoan urteetan garatuta daukagun zuzendaritza eredu aurrerako horren iruditik. Orduan nik bi elementu horiek, alegia. Ez ustea, erderaz esaten dena no hacer dejación, alde batetik, eta gero gure aldetik formakuntza eta formakuntza horren jarraipena. Eta ezinbestean saretzea. Saretzea, ezagutzen partekatzea. Ibarrangelun daukaten beharra lezon dauzkagu, eta lezon dauzkagun erantzunak balio zaizkio lantziegoko eskolari. Eta hori artikulatu inbar dugu, hori informazio hori partekatu inbar dugu. Eta gu horrekin sinistuta gaude, eta nola ameslari batzuk garen, hortan gabiltza. Ni bakarrekan bi ideia hitz egin duzu zuzendarien formakuntzari buruz justu atzo biok egon ginen Lasarteko berretze egunean zuzendarien formakuntzan egon ginen partaidetzari buruz hitz egiten diote pixkat adibidea ipintzeko. Eta egongo gara herrialde bakoitzean parte hartuko dugu elkarrekin partaidetzari buruz hitz egingo dugu zuzendarien formakuntzan eta hor hitz egiten dugu guzti honetaz, ze importantea da, elkarrekin joatea familiak eta ikastetxe eta barrez, eta gai horri buruz justu batzu hitz egin genuen. Guk uste ulertzen dugu baita ere zuzendaria izan behar dela ikastetxearen ordezkari administrazioaren aurrean, administrazioaren aurrean eta guztiaren aurrean, hori guk hola ulertzen dugu. Eta desregularizazioari buruz lehen uste dute egin dudat komentario bat, ez? Osea, diot, hezkuntza sailak bermatu egin behar di ikastetxe guztiei zerak, ez? Minimo batzuk, adibide bat jarriko dizut lehen hitz egiten ari garen, egon garena, ez? COVID garaian, herri batzuetan karpak ipini ditu udalak eta beste batzuetan, ez? Bilboko ikastetxe publikoa bazara ez daukazu karpa bat, eta ez dakiz herritako bazara karpa bat daukazu. Ez, hori ezin da izan. Orduan, deszentralizazioa eta udalena nik uste dut sakon aztertu behar den gai bat da. Sin más. Arratsaldeon. Lehenengo eskerrak emuna edotzuet modu orokorrian esandakoengatik eta zehazki Lurdesi 0-3 zikloa ipatzeagatik. Ni aurreskola partzuergoko hezitzaile naiz. Eta ez dut aukera galdu nahi, gure realitateari buruz aipamen pare bat iteko, edo osnarketa edo, nabardura bat, karpen bat jartzeko eta igual bukaeran galdera bat. Hezkuntzari buruz hitz egiten duenean, askotan 2 urtetik aurrerako hezkuntzari buruz hitz egiten da, ezta? Nik esan dute bezala aurreskola partzuergoko hezitzaile naiz, aurreskola partzuergoa kasi 100%, 0-2 adintartiari eskainitako zerbitzu enpresa publikoa da, bai.
udaletxe eta hezkuntza sailan arteko partzuergo bat. Goizian Joxanek esan duen bezala, udaletxeak hor protagonismo handia dakate, eta horrek haurreskolen arteko sekulako desberdintasunak ekarri ditu, eta horrek lan baldintzetan, bai langileenian, eta azkenean ematen den zerbitzuan, zerbitzuak beha oso ezberdina da, izan daiteke ez, da. Orduan, 2 urteko gelak ja hezkuntza publikoan sartuta dozen momentuan ziklua beraia apurtuta da. Orduan, zuk esan dozu momentuan 0-3 ziklua berrantolatu inber dana, guk Haurreskola Partzuergoko lantaldian ikusten duguna, eta baita, ari gara saiatzen bintzat, hausnarketa bat aurrera eroten, berrantolaketa hori beharrezkoa da. Ziklua beak oso desitxuratuta dauelako. Zer esanik ez, Nafarroako egoera, larrixegoa dalako, hor 0-3 apenas existitzen dalako, eta hor da, salbezik enpueda bat. Publiko eta pribatuen arteko zera horretan bai, aipatu nahi dut kopuru bat, zifra bat. Haurreskola Partzuergoak eskaintzen ditu gutxi gora bera 8.500 plaza, bai? Jaiotza tasan jaitsierari buruz hitz egiten danean, Haurreskola Partzuergoa 2003an sortu zen zerbitzua da. 2003tik 2004 bostera 6ra 7ra 8ra, 2012-13 gutxi gora bera jaiotza tasa igotzen joan zen. Eta jaiotza tasaren jaitsiera 3-4-5 urteko lehen hezkuntzara iritsi danean, nik bai ikusi dut orokorrian, bai igual eragile politiko edo sindikatu mailan, eta bai gizartean nola baiteko posizionamendu aldaketa. Ze jaiotza tasa horrek goiko ziklo batzuei eragin dienean beste alarma batzuk. Haurreskoletako edo 0-3an geratu zanean, etzan horren besterako. Baina, klaro, ezinbestean jaiotza tasa horren jaitsiera horrengo zikloetara iritsi da, eta hor beste alarma batzuk inago esaltu. Hori jaiotza tasaren gainean. Era berian, publiko eta pribatuen artean. Esan duten bezala, Haurreskola Partzuergoak 8.500 plaza eskaintzen ditu gutxi gora bera. Ikasturteak azten dianean, esango nuke gaur egun plazen erdia ez dela betetzen. Gero egisa da, ikasturtean ziar betetzen joanten dela. Baina ez da inoiz iristen, inundik inora guztia betetzera. Aldi berian, hau da, Haurreskola Partzuergoaren plazen erdisa utzik dauen bitartean, aldi berian, ari gara finantzatzen diru publikoz, pribatuan, beteta dauen plaza kopuruaren, hau da, haur batek okupatzen dauen plaza bakoitzaren kostoaren 60% diru publikoarekin. 0-3an. 0-3 eskaintzen duten, ia 280 zentru finantzatzen dira. 280 zentru horiek izaera ezberdinak izan ditzakete. Danadako hartzendegi pribatu, edo danadako kristau eskolako hartzendegi, edo ikastolako zerbitzu, edo danadakoa, bale? Ia 280. 26 milioi euro dira ikasturtean, bai? Baina, Haurreskola Partzuergoko plazan kopuru erdia eskaintzen dagoena utxik dago. Eusko Jaurlaritza edo Hezkuntza Sailaren hitzetan, pribatu horiek eskaintzen dituzten plazak, Haurreskola Partzuergoak eskaintzen dituen plazak osatu egiten ditu. Hau, Erkoreka jaunak berak esan da, diru laguntza hauek justifikatzeko. Nik iten duguna hausnarketa da, Haurreskola Partzuergoak eskaintzen dituen plazek osatzen dituzte Haurreskola Partzuergoan utxik dauzen plazak. Ez, danadalako zentro pribatu horrek eskaintzen dituna. Hau da, ari gara, zerbitzu publiko bat eskaintzen, infraerabilita edo, ez dakit nola esan, dagoena, taldi berian ari gara 160ekin finantzatzen pribatuak eskaintzen dagoena, oso helburu konkretuakin. Horrek eragiten dagoelako alfombra gorria jartzia gero 2 urtetik aurrerako zerbitzu horri, porque 0-3a 100% pribatua da. Bai? Horrek, adibide azkar bat emateagatik ekartzen dagoena da, Haurreskolak Partzuergoak kuota kobratzen ditu, oda, zerbitzu publiko eskaintzen da, baina 210 euroko kuotak kobratzen ditu hilabetian, tope, gero merkiago bada, 0 kuota ere bai, baina, simbolikoa da.
aurreskola da hortzenik pribatu askok lortzen dute diru laguntza publiko horiekin eta goiko ziklo batzuetako finantzaketari esker aurreskola partzuergoaren kuota baino merkeagoa izatea. Datu hauek guztiak jakinda, ze inork ez da sekretupian ezer gordetzen, nik ezinotu lertu administrazio publiko batek hori guztia barkatu, besterik gabe onartzia. Eta are gehiago, gizarte bezala, horrek hausnarketa kolektibo bat behar dau bai ala bai. Motza izan behar nintzela esan dut, baina azkenean luzatu naiz, baina azkenean aukera ez nuen galdu nahi. Eta importantea da niretzat, evidentemente, aurreskola partzuergoko hezitzaile bezala guzti honi buruz berbaitea. Eta hau guztia esan da, nahi notzuen, zuei galdetu, zuek nola ikusten dozuen, edo zer hiru zikloari, edo, esan duten guzti hau hausnarketa bat, edo, zuen ekarpena eskatu nahi notzuen. Eskerrik asko. Izena barkatu? Iban. Urte askotako. Eta gero telefono askatuko, noski. Aipatu ez duna hau, izan daiteke, hemendikan eta 6-8 urtera, eskola publikoan izan dezakegun, izaera asistentzialista horren mamua. Bai? Gero gehituko nioke, langile pribatu, lankideak ditugun langile pribatu horien prekarietatea ere bai, jarri nahiko nuke mai gainean. Zeka, 160 finantziatuta dute, baina jakin nahiko nuke beraien lan baldintzak ere nolakoak dian. Baina hala ere gure gizarte postmoderno hau, eta hipokrita hau, eraikitzen dugu horren gainean. Eta gero nahi dugu, izaera publikoa hori goraipatu. Ze iritzia, hau ameti ezina dala. 0,3 publifikatu inbarko litzatekela derrigor, eta publifikazio horretan ikastetxeak ere, hitz egiten duanean orain ikastetxeaz, hitz egiten ari naiz hezkuntza eskaintzaz. Lekuan lekuko hezkuntza eskaintzaz. Lehen aipatu dute, Euskal Eskola Publikoaren orokortasuna eta gero lekuan lekuko Euskal Eskola Publikoa ez. Hor barna badira hainbat eta hainbat ekimen 0,18 eskaintza pribatuaren aurrean, 0,18 eskaintza publikoaren artikulazioaren nahia. Nik uste dut horretan sakondu inbarko gendukela. Barne lanak egin, ze hor asko dago lan egiteko. Eta gurean aur, lehen, DBH eta batxiergoko ikastetxeak bildu egiten ditugu. Baina sareanek eta biek 25 urte damazkite honetan lanean. Eskola publikoaren lanean, eta orain dela 5 urte bakarrikan, visionario batzuen begitara, zeo zer antzematen zutena, olako zerbait gertatuko zala gurean, planteatu egin zuten, beharrezkoa zala interetapako elkarte bat edukitzea, bateratua, iritzi partekatu bat, izan dezaten. Gero, aurre eta lehen hezkuntzako kasuistika bereziak landu egiten dira, eta DBH batxiergoakoak ere. Baina Euskal Eskola Publikoak baditu erronka bateratu batzuk. 0 hasten dianak eta 18 bukatzen dianak ez. Aurrerago ere, ze unibertsitatea eta lanbide heziketaz zeo zer aipatu egin da hortikan, baina horre ere badaude, ezta. Eta horrek guztiak eraikitzen du hemendikan eta hurrengo belaunaldirako gizartea. Beraz, nisen sakonduko nuke 0,18ko lekuan lekuko eskaintza horretan, eta artikulazio horretan, horrek baliabideak behar ditu, ezin bestean. Hori bakarrikan ezin da erori zuzendari visionario baten eskutan edo oso aldunduta dagoen hezkuntza komunitate baten eskutan. Baina horrek bakarrikan eragiten dio lekuari. Eta zu aipatzen ari zarena da EAE mailako erronka horri. Gizarte mailako erronka horri. Eta nire iritzia eskatzen baldin badiazu, ni zalantzarik ez daukat. Hau obszenoa da. Obszenoa da zergatikan. Erortzen delako perbersio batean. Eta perbersioa da ikaslea bihurtzen degula zerbitu beharreko hiritar bat izatetik merkantzia bat izatera. Eta hori gu gizarte Euskal Europar
aurreratu honek, ezin dugu admititu, hori perversioa da, hori obszenoa da, eta guk ezin ditugu aurrak merkatzia izango balira bezala tratatu. Eta kuidao, ikastetxe publiko batzuk, arrantzuan gabiltza, matrikularen arrantzuan gabiltza. Oain ja hasi da, bolo-bolo, ni inoiz ez dut hain azkar entzun aurre matrikulazioa zein fetxatan izango da. Eta gaurko bileran ja maigainean agertu da. Urtarrilaren erdialderako ja aurre matrikula jendea pentsatzen joan, dio, merkadoteknia. Pero zertara erori gera. Ez que, claro, ni nire proiektua, ez que, jode, bakarrikan 8 lotu ditut. HH-bikoak. Eta nire galdera da. Eta aurreskolakoekin hitzein aldezu. Aurreskola? Ze aurreskola? Digo, joder, muchacho. Pues lanketa hori, barne lanketa hori ere bai, egin beharko dezu, ezta? Bueno, barkai da zue maila honetara jeistea, ze zure ekarpena oso altua izan du da. Eta horixe, publika-pribadaren lehendabiziko flujo eta irteera are gehiago jaiotze tasa jetxiera honetan 0,3an dator. Vale. Honekin bukatu dugu eskerrak eman, azaroa eta gonbitea luzatu nahi dizuet, azaroaren 6an Euskal Eskola Publikoa Zarroko topaguneko mobilizaziora joateko Bilbora. Eta gaurkoz bukatu dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko denoi.